Haritu sortu zen 1994an, azkenean bueno, elkartu ginen, ero mundu CAD eta diseinuaren munduan gebiltzan ba, ezagun batzuk ero pertsona batzuk. Garai hartan hori pixka bat zan teknologia disruptibo bat, ez? Hasieran diseinua ez zegoen digitalizatuta garai hartan. Eta bueno, ikusi genuen aukera bat, ba, etorkizuna ikusten zitzaion horreri, ez? Ba, digitalizazio hori aurrera joan behar zela. Eta hortik sortu zen Haritu, 96an ero sartu genuen baita informatikako zerbitzuak ematen hasi ginen, ba, hasieran batez ere ba, CAD sistemak automatizatu, CAD sistemak personalizatzen enpresandako, eta gero ba, poliki-poliki ba, beharren arabera edo inguruko enpresen demandaren arabera, ba, joan ginen informatika gehitzen, eta bueno, ba, pasatu ginen ba, edozein aplikazio mota egitera. Ingurune honek markatzen du pixka bat hori, ez? Eta baita ere, ba, bueno, ba, guk bilatzen gauen pixka bat partaidetza, erabakiak, ja de facto erabakiak danon artean hartzen genituen, ez? Nahiz eta ba, enpresa ez izen kooperatiba bat, ez? Eta ba, bueno, ba, pixka bat hori ja formalizatzeko edo ba, kooperatiba bihurtu ginen. Apostu hori etorri zen ikusita, ba, bueno, ba, pixka bat uztartzeko, ez? Ba, bi areak, ez? Ba, alde batetik informatika, aplikazioen garapenak eta beste aldetik ba, mekanika, diseinua, eta hori izan da, ba, pixka bat, Harituren etorkizuna markatu zauen erabaki bat, ez? Hasi ginen sistemak automatizatzen, CAD sistemak pixka bat eraldatzen eta hor garatzen, ez? Eta horren gainean, ba, kontzeptu bat, ez dala, ba, ezagutzan basatutako ingenieritza kontzeptu hori ezartzen ba, sistemetan, ez? Eta hortik pixka bat izen da, ba, gero eraman gaituena, ba, PLM erako erreminta bat diseinatzera. Gerora PLM-a sortu zen gehien bat azterketa bat guk egin gauen, eta apustu bat Harituk berak bere gain hartu zauena momentu hortan. Esan gauen, bueno, ba, goaz zerbait guztiz desberdina egitera, ez? Garatu behar dugu, ba, PLM bat, software librean, eta gure helburua izango da, ba, enpresa ertainetara eta enpresa txikietara teknologia hori eramatea. Eta hori izan zen, Elora PLM-a garatzeko erabakia. PLM-a da, produktuaren bizi zikloa kudeatzeko erreminta bat. Funtzionatzen dau hasieratik, ja, produktua kontzeptualizatzen zabiltzen unetik, PLM-ak egiten dau, ba, kontzeptu hortatik ja informazioa sortzen hasi, kudeatzen hasi, eta gero ba, integratuta funtzionatzen dau be bai diseinuko sistemakin, ez, CAD-arekin integratzen da, eta azkenien helburua da, ba, enpresaren ezagutza diseinuarekin eta produktuarekin lotuta dagoen informazio guztia plataforma baten eukitzea. Dauzkagun aplikazio gehienak, ba, gure bezeroak horrelakoak direlako, euskeraz daude. Osea, ingelesez, euskeraz eta erderaz. Hori da, pixka bat gure aplikazio modeloaren estandarra. Erabili gauen, Elora garatzeko software librean oinarritutako beste erreminta bat, Nuxeo deitzen da. Nuxeo da, mundu mailan erabiltzen dan, plataforma bat, batez be eduki digitalak kudeatzeko. Zegoen, 20% ero euskerara itzulita, ba, lehenengoko urratsa izan zen Nuxeo bera, guztiz euskeratu, eta gero horren gain, sortu gauen, gure Elora PLM plataforma. Gaur egun, ofizialki Haritu da, Nuxeoren euskeran itzulpenan arduraduna, mundu mailan. Software librea dauzkozu erreminta guztiak software hori euskaratzeko. Horretaz aparte, ba, badauzka beste abantaila pila bat, ba, bueno, ba, lizentziarik ez duzula ordaindu behar, moldagarriagoa dala, eta batez be, ba, zerbitzuetan eta implementazioan, errekurtso gehiago jartzeko aukera ematen dauela. Daukagu eskaera bat eginda, Easy Projecteri software hori euskaratzeko, bale? Eta airean dago, ez duzku onartu oraindik ez, hori. Zergatik, ba, pixkatxo bat, nahi da, beraien produktua da, lizentziatutako produktu bat da, ez da irekia, eta inork ezin du hor eskua sartu, baimena behar duzu hor eskua sartzeko. Software librearekin ez da horrelakorik gertatzen. Nik uste dut aurrera goazela, bale? Bai,. Orokorki gizartean, ez? Pero igual da nire ikuspegia bizi nazen eremuagaitxik, ero ingurune hontan horrela dalako, ez? Baina bueno, nik sentsazioa daukat aurrera doiala eta batez be lan eremuan, ez? Ba, asko aurrera pauso handixak eman diela. Euskera naturaltasunez irtetzen da, osea, Aritun ez da euskera planik egin, 95%ak euskeraz hitz egiten dau eta 100%ak ulertu. Bale, eta gure, ez dakit, gure bilerak, kafe hartzen gauenean, normalean gu betik euskaraz hitz egiten gau. Hemen Bailaran, Debagoienean, ba, praktikamente gu daukauen harremanak euskeraz izaten dira, ze bezeroak be euskeraz hitz egiten daue, eta ja sortzen da lan harreman bat euskeraz. Nik uste dut, baita be komertzialki, euskerak bideak zabaldu egiten dauela. Errezagoa da, bai, errezagoa da, ez, enpresa batera bidea irekitzea, ez, atea irekitzea, euskeraz hitz egiten joaten bazara, horrela ez bada baino. Industrian, ero gizartean orokorki, ez, azkenien apur bat lotuta dau, ez, bai da egia, ba, bai enpresa askok euskara planak eta bultzatu dituztela, ez, eta ezagutzen gau enpresa dezente, ba, Arrasaten be bai, euskara planak aurrera atara dauenak, eta bai igartzen da, ba hori, ez, ba, tratu hori, ba, ero betik aukera emoten dabiela, euskeraz hitz egiteko, edo euskeraz lan egiteko, ez. Baina bai da, ba, ez dakit, ba, bultzatzeko ero erabilera hori areagotzeko, ba, gehien bat ezagutza areagotu beharko zan, ez? Eta hori bai da igual barrera bat. Nik uste dut baietz. Baliagarriak, lan asko egin ahal dala be bai, arlo hortan, ez? Ba, zuek egiten duzuen bezala, ba, ezagutzera ematera, bai katalogoak ze enpresak eskaintzen dituen softwarea euskeraz, horri guztiz nik uste dut garrantzitsua dela, eta baita ere, ba, igual kontzientzia pixka bat sortzeko enpresen artean, erabakitzerako orduan software bat ero beste integrazioko erreminta bat bezala erabili ahal dala, ez, euskera, eta pixka bat, ba, enpresa hori, ez, ba, gure ingurune hontan txertatzeko, ba, zer plus bat ero zerbait ona izango zala, eta horrek, ba, abantailak dauzka, ba, adibidez, ba, pertsonak bilatzerakoan, langileak bilatzerakoan, hornitzaileak bilatzerakoan, inguruko bertako hizkuntzan, moldatzen bazara, ero bertako hizkuntzan erreferente zela ikusten bazaituzte, ba, emaitza hobeagoak, edukiko dituzula, bai ekonomikoki ere.